Grabatzen ari garen unean gaueko bederatziak izateko 15 minutu falta diren honetan, gaur Iruñeko Labriten, Artolak eta Imazek Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 14. jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Peio Etxeberria eta Zabaletarentzat izan da 22 eta 15eko emaitzarekin, eta horren ondorioz eurak izango dira zuzenean finalerdietan, eta aldiz Artolak eta Imazek playoffak jokatu beharko dituzte finalerdietan egoteko. Gogoratuko dugu, lehengo jardunaldian batetik Artolak eta Imazek galdu egin zutela Iruñeko Labriten Zabala eta Martijaren aurka, eta Peio Etxeberriak eta Erostarbek, Zabaletak ez baitzuen jokatu aurreko jardunaldian, hauek ere galdu egin zuten Peña eta Albisuren aurka 22 eta 10eko emaitzarekin. Gaurko norgehiagoka beraz, funtsezkoa zen bi bikoteentzat ezinbestean irabazi beharrekoa, eta esan dugun bezala, Peio Etxeberriak eta Zabaletak eskuratu dute. Partidari dagokionez, hasieran Peio Etxeberriak egin dituen lehenengo 3 tantoak ikuskarriak izan dira. Benetan hasiera ezin hobea eman diote urdinek, askotan urdine gainera espaldin badiote norgehiagokari hasiera ona ematen, gerora pixka bat kosta egiten zaien norgehiagokan sartzea, baina gaurkoan guztiz aurkakoa izan da. Oso ongi sartu da batez ere Peio Etxeberria norgehiagokan, sakeak azpi-azpirik bizi egiten Imazi pixka bat errestoa zailtzeko, eta hori benetan partidaren gako garrantzitsuenetako bat izan da. Hor Imazek naiz eta pilotak hasiera horretan eramaten zituen, nahiko erraz entregatzen zizkion Peiori, eta Artolari ere airea ongi ekiditen zionez, hasiera horretan behintzat Peiok ikeragarri jokatu du, eta Zabaleta ere oso ongi sartu da norgehiagokan, eta horren ondorioz 6 eta 1 ipini dira aurretik. Gerora ordea, ikusi da Iñaki Artola eta Ander Imaz ordura arte ez ziren gaizkiari, baina ikusi da gerora ere ez zirela arratsalde pasa zaldu Labritera. Oso ongi erreakzionatu dute, batez ere Iñaki Artolak erremate sorta ederra egin du, ikusi da gainera inspiratuta zegoela Alegiako aurrelaria, eta tanto batzuk egin da partida berdintzea lortu dute hasiera batean, baina gerora berdintzea ez markagailuan, baizik eta parekatzea apur bat, esan nahi nuen, baina gerora pixkanaka joan egin dira urdinak, eta naiz eta aurpegia eman duten norgehiagoka osoan ez duten etxi, urdinek partida benetan ikeragarria antologikoa jokatu dute, esan dugu Peio Etxeberriak hasiera horretan bai, baina gerora ere Artolak eta Imazek erreakzionatu duten horretan, leheneten aldira 12 eta 6 joan baitira, erreakzionatu duten horretan ere momentu batean txakalaldi txiki bat izan dute, baina gerora asko ikeragarri jokatu dute, eta benetan partida oso ona egin dute, eta finalerdietarako sentsazioak berreskuratzeko ezinbestekoa izan dena. Izan dituzte gainera txapelketa honetan zehar norgehiagoka batzuk zalantza batzuekin aritu direna, batez ere aurrean Peiok txapelketaren fase batean ere nahiko une irregularrak izan zituen, baina orain lehen fasearen amaiera honetara oso ongi iritsi da, eta gaurko partida horren islada izan da, eta hau hartuko du nik uste erreferentziatzat Peio Etxeberriak. Gerora partida aurrera joan denean Artola eta Imaz saiatzen ziren, baina ezin zuten alderik murriztu, tanto bat egiten zuten, baina gero behar bada 4 egiten zituzten urdinek, eta oso zail ipini zaie azkenerako, eta azkenerako 22 eta 14 partida gogorra izan da. Kolpe hartuko zuten noski Artolak eta Imazek, baina era berean egin duten norgehiagokarekin Altuna eta Martijari irabazteko gai direla iruditzen zait. Gai badira, partida ederra izango da hori, Altunaren itzulera gainera, eta ea zer gertatzen den norgehiagoka horretan. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, Peio Etxeberria eta Zabaleta finalerdietara, Artola eta Imaz playoffetara. Hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur!